Urtero antolatzen dute egun hau, horretarako egiten dituzte horrelako hitzaldiak eta Senegalen dagoen egoeraz hitz egiten dute. Uste dut kulturaniztasuna lantzeko inportantea dela ez bakarrik beraiek euskal kultura ezagutzea, baizik baita ere euskaldunok beraiena ezagutzea, ez? Horrela bizikidetza errealago bat egiteko, ez? Hori saiatzen dira egiten. Egia esan Senegal komunitateak oraintxe hainitzan ordezkari batekin hitz egiten, komentatzen zidan daukaten zailtasuna handiena paperena dela. Paperik gabe dauden pertsonak ez dituztelako eskubiderik, ez? Hortaz aritu dira hitz egiten, segurazki orain hitzaldian ere horri buruz arituko dira eta alda neurrian Tolosak elkartea osatu zutenetik udalak badu harreman zuzen bat elkartearekin. Elkarteak biltzen ditu Tolosan bizi diren senegaldarra ez aparte eskualdean eta eskualdatik haratago ere bizi direnak eta saiatzen dira beraien artean tarteka elkartzen, euskaldunak kanpoan egite genuen bezala, ez? Elkartasuna beraien artea bermatu ahal izateko. Seguramente de bestia hay que hacer